aurreta gazteentzako liburua, bai literatura dela eta bai ikasmateriala direna, eta bestetik literatura dago, duen literatura. Baina, eta zer gutxe egiten dugu? Gutxe egiten dugu izugarri gizarte eta gizarte zientzietako liburuak erdaraz konsumitzen ditugulako, euskaraz konsumitzeko, ez dugu, zerait, nahiz eta irakaskuntza bere bidea egiten da, ez dugu lortu operarik. Aizia, aizia ere erdaraz konsumitzen dugu. Bueno, Juan Marek esan du ez da, talde berriak, proiektu berriak garrantzula. Nik ere igual horrela formulatu nuen, baina uste du transizio bat eta ez da laiten bat, baizik segira bat dela, ez? Jakin oinarria izan da euskaraz pentsan mundua sortzea, ezta? Eta pixka bat Josia Zurrumendik esaten duenez, bueno, azken finean guk zerbaitkagu geure buruari emateko eta munduari emateko bada geure realitatea, geure esperientzien bitartez aztertu sistema batean jarri eta hori eskaintzea. Zera, bizkari bat, eta edozte proiektu ere ezin da izan iraganaren segida, produktu berria izan behar.